Gaur, txokolate sommelier bat etorriko da saiora. Nola egingo ote duten txokolatea dastatzeko. Xabi, hemen nebilen, txokolatia dastatzen. Nola dastatzen dezu ez txokolatia? Ze fundamentu da, guazen ikustea. Zuhurra sartuta, ondo usaitzen baina hau, hau zapailan jarri biardek, ez da? Bai, mira, normalean zentzumenak eabitzen dira. Eta laburtzeko, einen duguna da. Puska bana bakoitzan dako. Eta hauan sartu eta urtuz dastatzen da. Bai, beraz, momentuz eginen duguna da, sartu urtu eta sudurretik arnastu. Murtxika ezakezu pare bat aldiz, egon nahi baldin baduzu. Baina hau ez da nik erabiltzen duan horietarikoa, Ez dut esango, nietako hau goxoki bat da. Ez da produktu gourmet baten antzeko zeo zer. Hau supermerkatutik ekarri eta egia esan bertan salten den txokolate ia denak, ez dira ez da txokolatiak, ez da? Hau, segun eta zertako. Baldin bada esperientzi sensorial baten dako, ez. Ze azkenean azukrea barra izaten dute, eta azukreak dena estaltzen du. Bai ona eta bai txarra. Orduan, haude txokolate batzuk, gaur egun, badatozenak kakao fruituaren zaporeak, representatzera edo. Eta horiek dira bilatzen dituanak, dastaketetarako. Eta hau, ez. Beste momentu batzutako agian... Ik esan dekena, goxoki denda baten hartuko balegun, ongi, baina txokolatia dastatu nahi badeu... Egun txarbeti buelta emateko igual bai. Baina, beste goza batzutako ez, beste. Xabi, mi esker retortzegatik, azte ikasi berdiago irekin, eta zuek ere bai. Adi, eundoko saioa datorreta, hemen dakau, txokolate sommelier bat, eta gaina badakazu zure horri aldea, no da, Xabi? Xabi kakao tasting. Kakao tasting. Adi lagunak, Jerekin bukera. Bueno, lagunak eta Xabi, garatuko izuet gaurko errezetakin nundik noebiliko, gehan. Ikusten dezuen bezala, txokolatia gauleko guztitan, txokolatia testura desberdinekin ingo dugu, eta hemen ingo dugu kulan bat. Ingo deuna da, lehendabizi baino marian txokolatia eta gurina urtu. Behin urtuta dakaunian, arrautza gehituko izkio, azukria arrautzekin arrotuko dugu pixkat, gero elkartu eta irinare bai gehituko jo. Ontzi parede batetan sartuko dugu eta labian bukatuko dugu hori. Oso hori. Bakizue kulantak ez dula guztik izin behar, dala bizkotxito bat, baina barruan likidua gehatu behar dula. Xamurra gelditzeko. Gero hemen ingo deuna da, natillas batzuk. Natilla hauek prestatzeko, hemen dikan gorringo gateko ditugu, azukreakin nastuko ditugu, eta beste alde batetik, esnia eta esne gaina, zutan jarriko dugu. Elkartuko ditugu gero, eta 80 gradura izteanian, irekiten hasi meno lehenu, bestela moztu ingo zaigu, inbiar deuna da, txokolate gaina gota, txokolate beltza eta txokolate esne duna. Bertara botako dugu, eta ingo deuna da, natillas batzuk txokolate dunak. Eta gero hemen kurruskari bat prestatuko dugu, hemen dakau koko lilua, hemen dakau pralinia, txokolate esne duna, ingo ditugu hauek bai baino marian urtu, elkartu, eta gero ingo deuna da, hemen dakau konfles hauekin astu, eta ostutzen jarriko ditugu. Eta hor tabletatxo bat ingo dugu kurruskari bezala, eta hor du ingo deuna da gero. Jarriko dugu kulana, gero jarriko dugu natillas batzuk, eta gainetik kurruskaria, eta menta ostotxo bat, dotore jarri eta uste ingo xiok. Ados? Bikain. Bueno, hau esan da lanian jarri bihargea. Zemuz gorringo zuringo tati banatzen? Saiatu beharko, ez? Erraz, ingo dekori, erraz. Bueno, hemen dakak, hau hemen, eta ni beste alde batetik hasiko naukenadek epeltzen, bai esnia eta esne gaina, bale? Halko zen bakarrik esniak inin, baina esne gaina jartzen dio nian, gorputz gehiago hartzeu. Vale, eta hola gorputz pixkat emango dio, eta ego gaina txokolatea gehitzeu nien, guandik eta gorputz gehiago hartuko. Eta beste alde, hemen, baino baria jarrikoet, gurina txokolatiekin urtutzen juteko, bale? Bale. Eta inberduna lana egin, eta liberian zuri entzun da asko ikasi, ados? Oso ongi, primeran.
Bueno, ze baldintza behar ditu txokolate batek, txokolate izateko. Jo, Mirak itena da, hor gauzatxo bakarrikan hor jartzen dunean, 70 kakao. O 50 kakao. Gainuntzeko gana azukria dela, ezta? Hori ala alda. Normalean bai. Normalean, ze gero ere industrializatutako txokolatek izatituzte hainbat gauza gehiago ere bai. Bai. Kao, Igual koipe desberdinak eta aromatizantiak eta historia asko, ezta? Hoi da. Eta batez ere zaporea estandarizatzeko gehigarriak edo osagarriak, ez? Orduan hor, egia esan, bueno, denetatik topa ezakezu. Eta gero jendeak ez dakiena ere bada, hori 160 esaten duzunean, 160 horren barruan zer egoten den. Kakaoa eta manteka, ez da? Koipia eta margoa dana, ez da? Koipea eta solidoa. Eta solidoa. Koipea, kakaoak berezkoa daukan koipea, eta gero solido hori edo kakao... Kakao hautza ezautzean bezala, ez da? Hoi da. Orduan, karo, jendeak askotan galdera asko izate ditu. Ze kontsumitzaileek ez dute normalean osagai zerrenda hori irakurtzen. Eta hor, nire zerginetako bat da, horren bidetik ere hezkuntza egitea. Ez da gauza bera, pasta de kakao jartzea txokolate beltz baten lehen da biziko osagai gisa topatzen duzularik, edo bestela habas o granos de kakao, hau da, kakao babak. Gauza bat esaten du eta besteak bestea. Claro, 70% horretan, dakau izatea, koipe gehiago, edo amargao gehiago, eta gero horregatik gane bai testurak eta zaporek ere bai hauan aldatu iten dira, ez da? Bai, hori dudik gabe. Gau, 170 batek izan dezake, kakao solidotik eo, 140 eta 130 gantza atope. Orduan, karo, ez da gauza bera hori, edo 170 marruan izatea, 160 kakaoa eta 110 gantza. Hauan gertatzen dena guzti... Zer da berazgarriagoa guretzako? Zer da hobeto ukitzia? Gantza gehiago o kakao solido gehiago? Neurria, baina igual 160 baldin bada kakaoa hobe. Azkenean gu bagoaz beti kakaoaren zaporeak zeintzuk diren harrapatzea. Azkenean baude txokolate batzuk, kakaoaren bidetik zaporeak ekartzen dituztenak, eta ez osagai artifizialen bidetik. Ados. Eta zergatik batzuk 70ekin jarraituko dugu, batzuk hauan sartzen dituzu eta xamurrak dira eta hau zapailan ondo desiten dira eta beste batzuk garratzakoak eta ez dakit emateu ez daudela ondo emulsionatuta, ez dakit nola esango nuke. Bueno, hor ere azkenean prozesuak alde batetik eragiten du, hauan gertatzen den hortan, eta gero ere, koipen kalitateak, hau da ezagutza bera, kakao guri naturala izatea, edo bestela, palma olioa adibidez. Ja. Zuk bata beste dastatzen baldin baduzu, hauan sensazio bat beste izanen duzu. Orduan, askotan igual laguntza eskatzen diatenean, lagunduko jazu txokolate hon bat nola aukeratu deskubritzen edo ikasten, eta askotan hasiera puntua gantzak dira. Zezu fijatzen baza nola urtzen duen txokolate batek, gantz mota batekin o besteakin, ja horrekin asko ikasten duzu. Zer gertatzen da, jendeak normalean txokolatea murtsikatu eta irentxe egiten duela. Ez dio gurtzen uzten. Urtzen uzten diogun momentuan, gauzak desberdin hautematen dira. Hori gaina esaten dana da, txokolatia hain beste gustatzen segula eta hain exotikoa eta eharra dela gure hau zapalian, zeatik handa, produktu bakarretako bat, gure temperaturakin, 36 graduko temperaturakin, horregatik txokolatia eskon hartzen deunean, urtutzen hasten da, ezta? Hoi da. Eta horrek erreakzio bat iten du hauian, ona, goxua eta gustatzen zaiguna, ezta? Hor gero, urtze puntua oso atsegina da. Gurin naturala erabiltzen bada, da, kakaotik eratorritako gurina hartzen badugu, edo koipe hartzen badugu, hauan, urtze prozesu hori da perfektua. Aldiz, zuk erabiltzen baduzu, beste koipe mota bat, urtze edo fusio puntu hori desberdina da. Orduan, desberdin haute ematen da txokolate hori. Orduan, zuk esan duzun horrekin lotua dago. Hauan gertatzen den esperientzia horrekin. Gero hor beste gauza batzu daude, batzu ez daude, kobertura de txokolate, kobertura. Hor bada hori bai, porzentai batetik gora izan behar dula kakaoak, ez da? Bueno, normalean, espezialidadeko txokolatetan, txokolate beltzak izaten dira aldelarik 160 gorako txokolateak. Eta azken finean, protagonista kakaoak izan behar bali badu, kakaoaren presentzia handia beharra du. Ez zaizkio gehigarriak sartzen txokolate on edo bati zaporeak izan ditzan. Orduan, gehigarririk ez diogunez sartu behar errezetan, kakaoaren presentzia handiagoa izan daiteke. Eta gainerako azuk esan duzun bezala, azukrea.
Orduan, karo, kakao eta azukreakin, zuk izan dezakezu txokolate bat marrubi zapore duna. Eta osagaietara bian, eta esatezu, ostras, eta nundego marrubia, pues ez dago. Eta hori nundikan lortu da, orduan marrobi zapore. Ni bat nekan hor txokolate bat, gartze ziela, eta platano zaporia sekala. Zeatik, hor bai, prozesua pasatzeko, detortzen dan, bueno, aba de kakao, o ez dakit nola deitzen, mazorka hori, o nola deitzen zailo. Bueno, berez... Olorea, holandaria, edo... Kakao fruitua, edo... Kakao fruitua, ez da? Hor gero etortzen dira hasi batzuk barruan, diana tostatu eta janiten dianak. Eta gero fermentazio prozesu bat pasatzen du, ez da? Lehendabizi fermentazio... Lehendabizi tostatu baino lehenugo. Hoi da, lehendabizi fermentazio da hartzidura prozesua izaten da, eta hor azkenean, kakaoa ona baldin bada, genetika ona, eta gero, zaintza hori ongi egiten baldin bazaio, pues duk fermentatzen edo hartzitzen jartzen duzun momentuan, mikroorganismoek kolonizatzen dute, kakao barrualde hori. Zuk behin irekitzen duzularik fruitua, hor kakao pulpa eta kakao baba topatuko dituzu. Eta pulpa dago azukrez josia. Orduan, hor badaude legamiak eta bakteriak, batez legamiak hasiera batean, kakao pulpa hori eraldatuko dutenak. Eta hor hasten dira sortzen matizeak. Karo, osagaiak ez dizkiogu txertatuko kakaoari, orduan nola demontre ateatzen dira zaporeak. Pues eraldatze prozesu hortan sortzen dien hondakinetatik. Ni esate zien, txokolate horrek banana zaporia sekala, platano zaporia alegila, zeatikan hartzidura momentu hortan, platano asalak eta botatzen zizkioela, fermentazio hori, aberazteko, o ez dakit herrialde hortan, gune hortan, era horta egitezalako. Eta orduan ja etortzen txokolatea platanoik euki gabe, platano zaporiakin. Vale, bueno, a ber, berez, ezer bota gabe... Ez dakit kontu bat kontatu ziren, edo zuk zezate jasun. A ber, zuk bortxatu nahi bali moduzu platano zaporea, bueno, dik gauza bat eta beste egiten ikusi izan dut, ez? Baina egia da, normalean hartzidura prozesuak izaten dira naturalak. Osea, deitzen zaio fermentazion espontanea. Modu espontaneoan sortu bar dielako gauzak. Hori zer da, zagardu daiteko garaian zukuten gai gertatzen zaion bezala, ez da? Gauza bera. Gauza berdina. Orduan zuk, legamiak izanen dira, prozesu baten parte, bakteriak normalean fermentazio laktikoa eta azetikoa gertatzen dielako, beste parte bat. Eta hor guztien lan horrekin sortuko dira, xehetasunak, matizeak edo gauza bat edo beste, eta izan daiteke platanoa, baina izan daiteke bai marrubia, gero izan daiteke bai espeziaren bat, osea, auskalo zer. Beti oso, ohikoa da, vainilla zaporek topatzia, kanela zaporek, ola espezie zaporek bai, noiz gehitzen zaizkio zapore horiek hor? Jo, bira, horrekin bada kontu bat nahiko interesgarria, niretzako interesgarria noski, ze txokolate industrialak normalean sortzen dira kakao nasketa batetik. Bai, kupax, esaten dutena, no? Saltzen ditute oso polit, baina gero horren atzean, narratiba oso landua dago, baina funtsean kakaoa dago nahasia, eta askotan hartzidura amaitu gabekoekin, batzutan adarrak, harriak, dena trituratu nahaztu, eta gero hori zegin behar da, defektu guzti horiek tapatzeko gain tostatu edo bere aukeren gainetik zigortu. Odan, ze gertatzen da horrekin? Mingostasun maila ikaragarria lortzen dut zaporean. Eta gauza onak eta txarra juten diala horrez, da? Hori da. Orduan, ze egiten du industriak? Guri gehien gustatzen zaigun, osagaia sartu. Vainilla, kanela, tokian tokikoa. Toki batzutan izanen da vainilla ez izanen da aroma. Askoz ere merkeagoa eta sintetikoa. Eta beste toki batzutan igual kanela. Baina hori guztia bada normalean, tapatzeko kakao horrek ditun defektuak. Eta noiz sartzen zaion, hori azkenean prozesuaren amaieran. Oso industrializazioan, no? Horre zintina soja jartzen du hilare, hori da emulsionatzeko hori, ez da? Soja edo bestela eguzkilore lezitina ere erabiltzen da. Kontua da soja transgenikoekin eta lotu egiten dula jendeak, eta igual gehiago eguzkilorean sartzen dutela. Eta horrek emulsionatu egiten du. Baina uneko 0,5 bateaino erabiltzen da espezialidadeko txokolatean munduan. Bueno, aigea ikasten, eta horren dikan askoz gehiago ikasi behar dugu, baina ingo deuna da, lehendabiziko erreportaia ikustea jungo gea, hauen urtutzen dan bitartian, ni hemen nahi naiz arrotzen, igual gehiagi ez eta arrotu behar, pixka gehiago emango jot gero elkartu eta laberatu ingo ditugu. Eta hemen ingo deuna da, behitu hemen azukrekin naztuko zu hori, ingo deuna da
zuringo gorde beste gauza batentzako, eta bitarten erreportai bat ikustea jungo gea, Garrasi tabernara, aurten gainea 25 urte beteko dituzte, eta ikusiko zuen, leku eharra da, eta janari vegetariano egiten dute. Ea gaurkoan zer prestatu iguen. Kaixo, Joseba, espaldiko zer moduz. Bueno, ido naiz, Garrasi jatetxeko sukaldari eta bazkidetako bat. Egian gaude, Donostian, eta gaur egingo dizuet errezeta gozo eta osasungarri bat. Ongi etorri gure etxera. Gaurko errezeta izango da boniato eta kakaozko bonboi batzuk. Osagaiak izango dira batata edo boniato, noski, datil batzuk, koko raiatua, fruitu lehorrak, nahi dituguna sartzen ditugu, baina batez ere urra sartuko dugu, horrek emango dio bonboiari bonboi zaporea. Gero kakao beltza, 70-ekoa, hau ja izango litzake fruitu lehorrak sigortuta, eta hemen agave siropea gozatzeko. Hau berez postre bat izango litzake, baina saiatzen jana da pixka bat osasuntsuagoa izateko, eta ez izatea azukre txurierekin egin da, eta pixkat osasuntsuagoa, oain egu berriak eta gero jarri gehala goraino, gozo gogoa baldin badaukagu, pixka bat osasuntsuagoa izatea. Lehenengo agoz egin behar duguna da, batata edo boniato egin behar dugu lurrindu. Lurrindu edo egosi, hobeto da lurrintzea, ze ur gutxiago hartzen du, orduan ingo dugu lurrindu, lehenik ingo duguna da batata sardeska batekin zapaldu. Gero, sartuko dugu makinan, aurrez ureztatutako datilak, fruitu lehorrak eta kokoa. Nahaztuko dugu eta gero nahaztuko dugu batatarekin eta jungo gera botatzen kakaoa. Horrekin lortuko dugu masa bat, eta hori ere utzi beharko dugu frigorifikoan ordu batzuk pixka bat gogortu arte. Ni beti nago errezetak pentsatzen egia esan, eta hau bururatu zitzaidan, ze iruditzen zait ez daukala glutenikan, nahiko osasungarria da, edo bizio sano bat dela esango genuke. Zeliakoak jaten aldute, eta egu berriak eta gero egia esan gaudela denak oso asetuta, bada gozo bat jaten aldeguna edo zein momentutan, eta ez da azukre txuriarekin egindakoa. Garrasin egiten dugun sukaldea, izango litzake etxeko sukaldea, vegetariano eta veganoa. Egian gaude 2001-etik. Urrengo urtean 25 urte ingo ditugu. Hemen etortzen den jendeak asko eskatzen du azukre gabeko postreak, zeliakoak ere bai eskatzen dute, gluten gabeko postreak, holako jendea badugu. Nik uste dut denborak aldatzen ari direla, zen nik uste dut hasiera batean edo gu hasi ginen nian adibidez vegetariano edo veganoa entzuten zuen jendeak eta usten zuen bakarrikan zirela letxuga eta entxaladak. Baina gaur egun nik uste dut jendea ja kontzientziatuagoa dagoela eta jende asko dira flexi-vegetariano eta flexi-veganoak gera gehienak. Esan nahi dut, jende asko karagia oso gutxitan jaten du, esan nahi dut, ez dezu ekstremora jun behar. Aukera asko dago. Masa bukatzen dugunean, botatzen dugu koko olioa edo gurina veganoa ez baldin badugu nahi, eta hori uzten dugu frigorifikoan, ordu pare bat, 3 gutxienez. Hiru edo 4 ordu eta gero, masaia egongo daia pixka bat sendoagoa, ordu ingo ditugu bolitak. Batzuk pasako ditugu koko birrindutik, beste batzuk fruitu lehor birrindutik ere bai, eta beste batzuk kakautikan. Gero sartuko ditugu paperezko molde txiki batzutan, eta dekoratuko ditugu lore jangarri batzuekin. Bueno, Joseba, begira ze bonboiak atera zaizkigun. Gluten free, azukre gabe, kulpa gabe, osasungarriak. Familia guztiarentzat, hemen Garrasin etxoiten dizuegu, zuri eta familia guztiari, eta, Joseba, ez daude 2 gabe, 3. aldiz jo nahi dut zurekin platora. Venga, aurren arte!
Ai, ama, Ido, ze bonboi bereziak eharra egin ditun, Eta guantxe daztatuko nitun egila zan. Eta gonbidatuta zaude, nahez unian, etorri honea, eta elkarrekin prestatuko dugu zerbait, eta ondo pasa, nola ez. Mila esker da, nahez un arte. Gurian jarraitzeko, behitu hemen ja. Agurtutzen nahi da, ia, eta guztiz urtu behar lehenuo, ingotena da atea, eta hemen txe hueltaka, ja guztiz urtuko da. Guztiz usten badugu hemen urtzen, ingoan da gehiagi berotu. Eta, etzaigu, komeni gehiagi berotzia, zatikan gero, arrautzak indan azten unean, bera etorriko dira arrautzak, eta gero ere bai, zatikan txokolatiai, 45 gradutikan gora etzaio gustatzen. Ez aldala, hor, bere matizak eta gauzak eta hiltzen juten dira, ez da? Hortik gora, akabo dena. Akabo dena. Bai, hori esatia, ez da? Txokolate beltzak igual pixka gehiago ontatzeula, txokolate ez neduna gutxillo eta geho txurilei guendik eta gutxillo eman bertzaiola, ez da? Bai, baituzte behien temperatura propioak. Hori da. Bueno, ingo deuna da, hor bertan jarri. Baino marian, bai. Martxan da gaula. Hemen, gio txokolate hauek urtutzeko. Ados. Eta, txokolate horiek, alegila. Eta hemen jungo zeana da, pixkat. Nazten. Osongi. Eta ingo zuna da, gio, ez ni hemen nile irekin zaigu hemen erreporteia ikusten egin, ikusten zuen natatxoan olatea zaion. Ingo zuna da, bertara bota, eta zuk prestatuko zuen atilazak. Ados? Vale. Hau ja dena ongin hasirik da honean. Naztu, mingainakin dena ondo harrapatu, eta bertara botako dugu. Oso. Vale? Betu, nit laguntzeko beto, botako izut, naztu hori, naztu. Pixka botako dugu. Gorringoa ez gortzeko. Osongi. Eta dena ondo nazten zunean, dena bertara botako du. Eta guen suba, esan dizutena, ez du irekin bihar, zera irekiten badu, izorratu ite zaigu. Eta gero behin, buelta gaztezean nien, da pixka zuna barmentze zunean, pixka loditzen hasten dela, atea ingo dugu. Vale. Eta botako zu honea gainea, bale? Ados. Eta hemen nazten jarraituko zu. Eta bueltak zekin emango dizkiot horri? Horrexekin. Honekin? Bai, hor dakasunakin. Bai. Venga, hoi zure kontu, eta esan dakoa, nik hauen astuko ditut, eta ja moldetxoak prestatuko ditut, gio laberatzeko. Vale. Bueno, eta hogi bide honetan zein da zukiten desun lana? Bueno, banik normalean, 3 gauza nagusi egiten ditut, gehien bat. Irakaskuntza, Bai? berez, tarteka unibertsitatean ematen ditut txokolatearen ebalazio sensorialarekin loturiko eskolak, eta gero izozki hile eskoletan bai, Bartzelonan, Alakanten, egon izaten naiz hor Albert Rokaren eskolan, edo hemen Jon Gallardorekin tarteka lanean, eta hemen kulinari, Kulinari Zenterren tarteka eskolak ematitut. Vale, osea, ikastaro bereziak puntuala ikaslentzako, ez da? Bai. Gero, aholkularitza lanetan ere egoten naiz, oso lotua izozki hilen munduakin, eta panetonekin bai. Epa. Bai, horre... Baina arrakastata modan daun Madalena ondi hori, ez da? Panetonia. Pues badu nahiko lan. Ez gauza goxua dan, Bai, ikaragarria. Ikaragarria da. Nik ezagutu dut, zorte izan dut ezagutzeko munduko azpitxapelduna. Bai, Eta behaekin elkarlanean egoteko. Imaginatu, zein dezaken pertsona horrek. Hau barkatu Joseba, hau, bai, zuzenean... horrea bota. Dena, mingainakin ondo harrapatu, bueno, ni uste dana nahiko ondo jontzaizula. Hemen sartuko dut dana nik bai. Orduan, karo, panetonen munduan, txokolatea sartu bertzitzaiola, zakize bakize, eta niri deitu, eta zen jo. Eta deitze izue, jakiteko, edo nundik noa, ze txokolate da noberena, zen ezapustuko duen gutxin Madalena hori, horea, eta... Osa, lehenabizi produktu aukeratzeko. Behin produktu aukeratuta, panetonea sortu, eta gero baloratu, ea txokolatearen ezaugarriak mantentzen dien amaierako produktua noez. Galera egon bali bada, prozesuak harakatu barria, edo produktua bera, bai. Eta gero, dastak eta fitxa bat prestatu barra dau. Ze panetone horrek txokolate berezi bat baldin badarama, dastak eta ere berezia izan barko da. Eta ez irentxi eta minutu batean jatekoa, bai. Pentsatu ardon bat ez dugu trago zartzeko prestatzen, ez da? Prestatzen, ez? Olako gauzak ere beste modu batean ere... Eta horra adibidez, nesaten dan bezala, txokolate honakin errezeta honak ateako dira, ez da jende bezala, txokolate txarrak errezeta egiteko, ardo txarrakin bezala zukalden egiteko, ez. Txokolate honak, zapore honak utziko ditu, ez da? Bai elatuan, bai panetonian, da bai beste gauza guztitan, ikaragarria. Elatutan batezen abaitzen da, ikaragarri. Ikaragarri, bai. Osa, badaude hemen, Euskal Herrian badugu Jon Gallardo adibidez. Berak, nik ematen dioan eozin txokolate izozki bilakatzen du,
Eta txokolatezko izozki horrek, normalean, txokolatean ezaugarri berberak ditu. Ikaragarria da. Da persona bakarrenetarikoa hori egiten harrapatu dana. Eta horregatik, Euskal Herrian olako izozkiak izatea, luxua da. Gero ere, harri bati, eta hor badaude, beste hainbeste oso ongi aritzen dianak, baina ez ditut hain gertutik ezagutzen. Hoi da, ikaragarria orduan bai, txokolate honekin gauzak asko zobere egin daitezke. Beste proposamen batzuk sortu. Ardonakin bezala, ardonakin, notatzen zu pixka loditu dela. Pizkatxo bat bai. Bota bertara, eta nazten jungo zea mantxo. Beitu lehen da bizik, bota, hori guztiz bota. Vale. Eta nazten hasi baino lehenuo, utziko zu pixkat txokolatiak beru harrapatzen jutia. Vale. Jarri jamen gainean. Osongi. Hau honean jarriko ez. Eta harrapatzen dunean, geho, ja, jungo gea, txukuntzen. Vale. Hori da, zatikan. Hoen azten base asko moitzen igual, ostu iteu txokolatean nazketa. Vale. Orduan, ganaix bat iteko garaian bezala, utziko deu pixka barraino iristiet nekian berotasuna txokolate barroa, eta gero hasiko gehi irabiatzen. Eta gero, egurra ematea. Vale, hemen ingo deuna dare bai. Koko, oleioa jarri, baitare, pralinia, eta txokolatia. Daudena urtutzen danian, gero kurruskari horrekin naztuko dugu. Oso. Gio esateare bai beti ez dakit, Belgikako txokolatia, o Suizako txokolatia, mateu, eundoko badala, o frantzesare bai, baina txokolatia Ekuadoretik dator, ez da? Hauekin du, ez dakit, Italia rebezela abilak izan dira, ez da? Karo, nik uste dut, berez, industri iraultza bat egon zela txokolatean munduan duela urte batzuk, eta adibidez Lintek edo Neslek edo, karo, ekarri zituzten, makina oso berritzaileak, edo esne hautsa, edo olako gauzak, eta karo, ze gertatzen da, bere garaian, ikono bilakatu ziela, eta mundu guztia jarri zela toki horietara begira. Ez kakao landareak zituztelako, baizik eta... Industriazio potentia eta makina honak. Hoi da, orduan, ze gertatzen da, hezkuntzarik egon ez denez urte askotan, jendea gelditu da, horrekin, errentetatik bizi dira, egia esan. Ze berez, txokolatea gustadakizuke, osea, benik etut esango zein den ona, zein den txarra, hori bakoitzak erabakitzen du. Baina bai egia da zuk esan duzuna, ez dago kakao landarerik. Orduan, zergatik diain ezagunak, berez esandakoagatik batez ere bai, ez? Orduan zuk esan duzu, zeatik, ospe hori, jendeak ezaki. Eta hor lan egin behar da, eta gauza bakoitzari bere izena jarri. Eta esatean bezala, Euskal Herrian bat zeuden, garai hortan aspalditik bai txokolate egile eta famatuak, ez da? Kakaoak etortze ziela honean, ez da? Azkenean, abatxo hori etortze zen, oze etortze zen honean. Frutu guztia edo barruko... Frutu guztia baino barrukoa. Barrukoa. Kakao babak, bai. Eta horrekin gero txokolatea ekoizten zen, kasurik honenetan, bai. Hemen gorrotxateki daka, egundoko museoa, ez da hor ondo esplikatzen dana aziratik bukaren nola itean, ez da? Bai, laguna dut, nirekin ikasitakoa da, Rafa. Eta egia esan... Bezarka bat hemen dika. Egia esan oso ongi egiten ditu gauzak, oso modu bisualean, eta oso ongi azalduak. Bai, zuk esan duzun horren ari da, justu. Bai, barruan dara magaina, eta beak bai bidaiatu du, ekoizten dan lekutara, behain etxian, beak... zenbagarren belaunaldia da, bere, tona guzten dut ez dakin zenek ekartze zituen, eta eskai harriak nola itez zituen garai baten nola pasta teatze zan hortikan, ez da? Hoi da, eta hortik, berez, behira, marka, gorrotxategi 1680 da. 1680. Behira, nundik etorraiteken, ez? Informazioa. Daitonan. Bai, orduan, zuk esan duzun hori, berak museoan badu dena dokumentatua. Bai. Beitu, hemen hartuko eta hause. Hemen ekarri dituzu abatxuak, ez da? Bai, nik hemen jarraitzen dut honi bueltaka, ez dakiz zuk esan duzu. Utziko engeldikan igual, utziko dugu berriro, betu ja, honi itxura egarra, ega. Bizkat utziko dugu ostutzen, da loditzen da nian geratukoa ezin obia. Oso ongi. Kontatu, hau nola dijoa, egia esan, hau, frutua dago, ateratzen da, txuria antzeko badaka hor barrutik handana, eta hor barruen etortzen dira hemen baba hauek, ez da? Claro, baina hendik izia kolore hontakoak. Hau ja da hartzidura prozesua edo fermentazio prozesua pasa eta lehortuta gero. Vale. Ze kakaoa hartzitu eta gero lehortu egiten da. Eta gero zuk, xigortu egiten duzu. Orduan gero, xigortuta gero, hartzen duzu, eta horrela irekitzen duzu, frutu lehor bat izango baliz bezala. Badu bere azala berez ez aiaten, eta hau gelditzen da hola txikitua normalean. Ez duzu oso Jangarria da gola xe? Bai. Bai, Eta berez hau ongi xigortua dagonez, ez da izango hain mingotxa. Zer biten zaizu? Oso goxua. Bere
amargor puntxu horrekin, ez da? Azokrik ez dara ma, frutuak dakana. Pentsatzen zerbait eukiko ulapeak ebai, ez da? Bai, azkenean landare bat da. Frukosa edo zerbait euki behar du, ababarruan. Berez, ababarruan, dia alkaloideak. Azkenean kafeina du dela, honek teobromina du. Eta hori neuro daiteke. Orduan, esatuzu, pues landareak dakarren teobromina kantitate hori ez baldin bada oso altua, mingostasuna, berezko mingostasuna, pues nabarituko dugu, baina ez da guretzako desatsegina izanen. Kao, xigortze prozesu altu batetik edo segoki batetik da. Hiltzen jungo dira gauzak eta esan dezuna leheno bezala, ez da? Hori beste mingostasun bat da. Vale. Bai, prozesamendutik datorrena. Baina hau, naturala da. Eta nietzako, Zego, zure iritu zaiten. Jendeak normalean mingostasuna lotzen du portzentaiekin. Nik, jendea tortzen zainean, esate ditu, nik jaten dut 185 txokolatea. Bai. Eta ni hurrengo galdera da, tazuk ardoa erosten baduzu, 14 graduko ardoa eskatzen duzu? Edo nola eskatzen duzu ardoa? Karo, pues txokolateakin hori egiten dugu. Portzentaietara joaten gara. Ez, 11, 12, 13, 14 graduko ardua daude, baina ez tezuela eskatzen, ez da? Txokolatea bai. Ze ez dugu ikusten gourmet moduan, ikusten dugu goxoki moduan. Orduan, karo, gaurtik aurrera agian jendeak esanen du, ostras, agian bilatuko ditut denda batzuk espezializatuak izan daitezkenak eta eskatu afrutatua den txokolate bat edo espeziatua edo nik ez dakiz zesietasun edo matize dituena. Interesgarria oso. Begira Asko ikasten, Xabi. Begira aldaketa da. Eta hor adibidez, ere bai, leheno esan deun bezala, Suizan, Euskal Herrian edo Belgikan, ez daola txokolate landareikan, nido dakit hau guztia, Ekuadorretik beraldea o goraldeon behar dula, ez da? Ez justu bertan. Eta badaude lekuak famatuak dianak Venezuela, Peru, gero Madagaskar, nungo txokolatia da, baritatiak ere bai desberdinek izango ja landearianak ere bai, ez da? Guztiz, duela urte batzuk arte, uste zen 3 variedades dela, ez? Criollo, trinitario eta forastero. Baina 2008tik aurrea ikerketa berritzaileak egin ziren, genetikak anitza hauak ziela ikusi zen, eta gaur egun, kakao variedadeak pila. Asko daude. Pila topatuko dituzu eta toki guztitan. Eta esan duzuna, berez, Ekuadorreko lerro imaginario hori irudikatzen baduzu, normalean 20 gradu gora eta bera topatuko dituzu kakao ekoizleak dien lurraldeak. Eta ezker eskubi egiten baduzu, Hawaiitik hasita, Papua Nueva Guinea daño berriz. Kasi buelta oso eman dezakezu. Eta nungo adia, ez dakit, kulturalki edo hoben zaintzen dutenak, o gehien gustatzen zaizkizunak zuri? A ber, niri, gero hor, ardoakin bezala... Hor daude, puro Madagaskar, puro ez dakize. Ez da, daude lekutako, eta gero daude kupaxak esan duen bezala, nasketak, ez da? Zertuaz gehiago, monomarietala esatean bezala ardotan, edo gustatzen zaizu kupaxak gehiago? Niri monobarietala. Monobarietala. Ni naiz zentu hortan oso tradizionala. Zegatik, monobarietala ona baldimada, kakaoak berak ekarritzake zapore oso aldakorrak. Igual, txokolate bat probatzen alduzu, Madagaskargo kakao konkretu batena, eta txokolate ontza edo puska horretan, hasieran zapore batzuk nabaitu, erdialdean beste batzuk eta maieran beste batzuk. Ontza berean, orduan karo. Buke esatean eta gero goratzen zaizunak eta... Hoize, bera, orduan karo, zeintzuk dianetzako gustukoenak? Eske loteen araberakoa da. Marka batek, jatorri batek, lote batean sor ditzake zapore batzuk dituen kakao edo txokolate batzuk, eta hurrengo lotean erabat desberdina den produktua. Hori ardotan gertatzean bezala, eta bai, ebdeen... 85ko kosetxak ez duen izan zen, hori jaio nintzalako esatez. Eta gero esatea, bai, 2003an ez dakize, urtero ere bai, segun ze klima, segun zenbat eguzki, zenzetasune ondan, ez da berdinateako urtero, ez da? Keba. Eta hor, aldakortasun hori, bada profil bate o beste ematen diona txokolate bati edo besteri. Orduan horre oso aldakorra da, orduan gehien gustatzen zeana, hobein normalki askotan topatu izan dut gustukoa den txokolatea Madagaskartik datorrena, edo Venezuelatik, adibide moduan, baina aldakorra da kontua, Bueno, hemen, itzein da itzein, eta betu, Natalia zaprest, urruskariare hemen dakau, kulanda labian dakau, eta beste reportai bat ikustea, jungo geha. Ado, Xabier? Oso ongi. Bueno, hau, gailuan sartuko eta bitartean jungo geha, irrika gluten free. Handana, gluten igabeitea,
eta oso goxua. Oazen bertara, hau gailuan sartuko eta. Kaixo Joseba, ni Ainara Basolona, Irrika Gluten Fritik, Arrasatetik, eta bueno, gaur errezeta berezi batekin gatoz, kino asko gaietak, hori bai, gabonen ostean ondo asetzeko. Bueno, Joseba, hementxeak hau gure errezeta egiteko osagai guztiak, eta bueno, lehenik eta behin, kinoa egosita. Gero hemen, almidoia, panela, arrautza bat, naranja raiatuko dugu, eta ur pixkat. Eta honekin, egingo dugu kinoasko gaietak. Bueno, lehenik eta behin, hementxeak hau kinoa egosita eta bodotakotza hau almidoia kinoari. Panela, arrautza eta raiatuko dugu naranja. Honekin batera turmisa pasatuko dugu eta zutara eramango dugu. Eta honekin krema bat egingo dugu. Bueno, gaieta mota desberdinak egiten ditugu hemen irrikan, baina bueno, hau berezia da, irina beharrean kinoa dutelako. Bueno, errezeta berri bada, ni sortutakoa, eta bueno, kinoaren ordez ere, arroza ere erabili daiteke. Errezeta honek proteina asko dauka, kinoa, eta ez dauka irinik, glutenik, eta ez esnekirik. Oso errezeta energetikoa da kirolarientzat. Errezeta honek ere aukera ematen digu txokolatetan bainatzeko gozozaleentzat, aukera bikaina txokolatetan bustitzeko gaietak. Krema egiten dugunean, manga pastelerara sartuko dugu, eta hor hasiko gara loratxoak egiten. Bueno, gaietak egiten dituan bitartean, esklusiba kontatuko dizuet, lehengo gunean, Basque Culinary Centerren egon nintzen nire proiektua aurkezten, eta bueno, oso aberatzgarria izan zen, jente guztia txaloka eta oso pozik. Nik iten dut gluten gabeko gozokintza osasuntxua, eta bueno, nire semeari diagnostikatu ziotenean zeliakoa zela, gero niri diagnostikatu zuztien, arrez gero, gluten gabeko gozokintza osasuntxuarekin hasi nintzen. Obradorea montatu neban, irrika gluten free, gozokintza eta okintza kilometro zero eta ekologikoa. Loratxoak egine ostean, labara, 10 minutu, 180 gradutan, eta gure gaietak gertu. Kinoa zereala oso berezia da, joku asko ematen dozkulako, bai gaurko errezeta egiteko, bai bongoiak egiteko, eta ez bakarrik goxoak egiteko, kozinatzeko ere bai. Bueno, Joseba, hementxe gure errezeta, eta gabonen ostean sabela ondo asetzeko errezeta osasungarri batekin etorri gara gaur, kino asko gaietak, urrengoan gehiago. Ondo izan! Aupa, Ainara, eskerrik asko, eta ze guztuan goian, glutenik jan ezin duenak, zure etxetik pasata goxatzia dakaela. Bezarka da hondi bat, eta jarraitu horrela, goxatzen, da goxatu arazten denoi. Bueno, gurean jarraitzeko, hemen txedakau, baitu. Natiliatxua egin ditugenak eharki, hemen dakauna da. Txokolatian, hemen 5 minutuan ikusiko zuen, tak, ostuko zan, beitu, hemen dakau, eta falta zeiona da horrei, 3 minutu, bukatzeko. Bagoaz txerki txarga. Eta ia hau ekarri ezula, beitu, gauza bat ingo hendik. Bira. Ingotena da, azalak pixatatea, zuk esan desun bezala, ez da? Hoi da. Azaltxoak endu. Eta honea botakoet, bitu, jo nahiko txikitze, igual ez da bota ber. Nahiko txikitze da. Pinporta batzu botako txikot gero gainetik bai, kurruskari batzu topatzeko. Berezkoa gaina. Berezkoa, ezin hobia. Bueno, eta X-ekarri gogor. Pintoria, matek, horrekin, Pues hau da nire paleta sensoriala. Paleta sensoriala. Hau erabiltzen du? Zer da hor barruan, kakao mota ezberdinak, ze topatuko ditugu hor barruan? Ez, bira, lehen esan dugunez, Bintu Bar izeneko txokolatek ez dituztela osagai egigarriak. Bai. Kao, nundi dato zaporea, pues zaporeak kakaoak ekartzen ditu. Eta ekartzen ditu molekula moduan kakaoak. Bai. Osa, bada gauza kimiko bat. Orduan, nire entrenamendua oinarritu barra dago alderdi kimiko hortan. Orduan, hemen baditut espeziak eta molekula soilak.
Bai, orduan hemen. Molekula, baina diz, molekula zerrena. Ni molekula, ez dakit, laboratorio baten zaudela mateu, ez da? Hoi da kontua. Esplikatu guri pixkatori zera molekula nahi. Pues erdiko alderdi hau bada perfumista batekin sortutakoa. Bai. Ban, imaginatu, zuk eta nik dastatzen dugu txokolate bat, eta zuk esaten duzu, txokolate honek baditu, geranio ikutuak. Ta nik geranioa ez ezagutu. Edo igual entramendu faltakin esatut, pues banoa geranio horren bila, ez? Ta modu bat izaten da, lore eskuratu, edo bestela, bere molekula dominantea do sintetizatu. Ba esate, orduan, ardotan bezain frikiak, Platano usainak, frutu gorrin usainak, azkenean danetik ateatzen dira hortikan, ez da? Polakoa garau, bai. Polako gente raroa garau. Eta, bueno, egia da. Ta ateratzen dira gaina usai horiek. Ateatzen dira. Eta zenbat eta gehiago entrenatu, orduan eta gutxiago dakizu, baina hitz egin barra hitz egiten dut. Zuk azkenean... Arlo askotan gertatzea, gero eta gehiago dakizunean kontuatzea gehiagoak azula ikasteko, ez da? Oida. Aurpegia hola, ziurtasunez hola jarri, eta jendeak sinistu zizu. Ez da, kontua da hemen, entrenamendu egiten dela, gero txokolatean agertzen dien ezaugarri hoiei aurre egiteko. Ezagutza hau transferitu barra dago txokolatera. Eta da, txokolatearen alderdi kimikoarekin jolastea. Osa, ez dauka kimikorik, ez? Baina azkenean zaporeak molekula moduan etortzen dira. Eta ez dira osagai modura interpretatzen, ez da zapore bat hasieratik bukaerara nabaituko duzuna, bainila botatzen diozunean bezala. Momentuan etortzen diala, ez da? Momentuan etortzen dira, eta baina... juniten diala. Momentuan joan eta etorri, hola hitzen dira. Orduan, txokolate batean, hasieran izan dezakezu frutan bat, gero tartean espezian bat, eta bukaeran, bagian, nik ez dakize, ez dakit, ezti zaporea, edo auskalo zer, edo rona, whiskia, eta hori da txokolate hauek, espezialidadeko txokolate hauek daukatena. Zapore, festa. Ona. Eta hor adibidez esatean, adibidez ez dakit, ardo gintzan telandaun con queso, Egia zan bodega batea jotezea, eta beti gazta jarba jartzizu, eta zu gazta jarra jartzezu, eta horratzetik ardua beti ondot sartzek, ez da? Gustua gainea. Txokolateak bada olako zerbait? Ez dakit, txurro batzukin ematen baizue, txokolate txarrik ez da ho? Ez da ho, txurroekin ez da ho. Eta gero, bastan inguruan nik beti dastatu izan dut, taloa, gazta eta txokolateak. Jartze taloa txokolateak inda, hoi ziok izto. Barra. Eta, karo, txokolate txarra da, ke ba? Nola dastatu berda, orduan? Soilik, bakarri dastatu berda ben txokolate bat, jakiteko nola da hon? A ber, txokolatea... Zuek katakiteko garaian nola itituzue? Txokolatea bakarri dastatu barra. Bakarrikan. Bai. Ez baldin bada, gero, maridaje bat sortu nahi duzula. Eta maridajea esperientzi modura. Txokolatea astaketa bat egiteko, txokolatea bakarrik, eta aldik eta toki neutroenean. Usairik gabeko tokiak, zuk noski koloniarik eraman gabe, edo xaboi neutroekin eskua garbituta, eta testuinguru neutro hortan, hasten zara dastaketa prozesuan, eta hor, agertuko dira, txokolate horrek dituen ezaugarriak. Eta entrenamendu hau ongi egina baldin badago... Ik harrapatuko dituko ordanak, ez da? Harrapatu edo gutxe saiakera errazagoa izanen da. Eta hor, Xabi, hor kartulina hortan jartzeuna, hor koloren mordo badabela, zer deko hori? Hau, beira. Hau oso gauza polita da, ez da? Berez... Betu sakau, ole hon berdik, Flantxoa bezala, batuikan xamur hasiek hori. Eharra. Bota. Hau berez bada txokolateak radiografiatzeko edo analizatzeko erabiltzen dugun mapa sensoriala. Orduan, kolorek zaporekin dute zerikusia, eta hemen badu deskribatzaileak. Imaginatu, fruitu hola itxura duen txokolate bat harrapatzen baldin mauzu, mugituko zara ingurune hontan. Fruitu gorriakin lotura gehiago baldin badu hemendik, zitrikoekin hemendik, eta hola, kolorek ere laguntzen dute askotan modu sinestesiko hortan pentsatzen. Bestela, deskribatzaileetara joan, eta hoi da, azkenean lexiko hori garatzea, eta sentitzen duzun horrekin lotzea. Bituzak, erren ditu. Ona, asko ikasi berdi hau, txokolatean inguruan egia zan, Gaur pixkat ikasi dugu, pixkat, baina kontuatu geha, pixkat gehiago falta zeigula ikasteko, ez da? Iepa! Hoi beti, niri denoi, azkenean zenbat eta gehiago jakin esan dugu, ez? Gerozta gutxiago dakigula. Erren ditu gaurkoan hemen, txokolate, zenbat gauzat txokolatekin probatu berditu gaur hemen. Ai, ama. Kurruskari, beste kurruskari hori bai botako jo horrela. Ederra launak. Eta bukatzeko menta ostua. Bueno. Ze ongi.
Bueno, Xabi, eta zurekin gelditzeko, goxatzeko, ikasteko, profesional batek zurekin kontaktuan jarri nahi badu, nola jarriko dira? Ba, nik badut berez webunea, xabikakaotasting.com, edo bestela Instagramen ere asko mugitzen naiz. Xabikakaotasting modura. Hor jartzen ditut gauza guztiak eguneratuak, eta hortik jende askok deitzen nau. Edo bestela telefono pribatutik, baina, bueno, berez, bitoki horietatik. Bikai. Xabi jauna, hementzeka bestea prestatzeko lasai hori, netzako bakarrik, ez iretzako bakarrik, biz eskat, Eskerrik asko, etortzeatik. Eskerrik asko Ore bat, bilatzeatik. eta, galdera askoz gehiago inbertsio eta hojaten den bitartean. Agur lagunak.